Kiak eta antxineko gauzatzat hartzen ditugula, baina gaur egun ere badauzkagula geure mitoak, geure ustezko jakituriak, zientzia ere igual hortxe sartu lehik euena, eta, ze pentsaue emate igula, ezta? Eskerrik asko, lehenengo gauza, eta bai, zuek entzuterakoan gauzatxo batek bai utzi nahuela hor moskeatuta, bezala, dena bikoteka doala. Konektatzen nau Descartes, aber nola saltzen dudan, materialismo, nola, igual aldezue ulertu nondik noan. Piskegesua saltzen mazu? Bai, igual hain justo moztu naiz, baina dualitatearena ez dela nik dakidala bertakoen sinismenekin batera, ez dakit nola esan. Bizitza, heriotza eta se akabo. Badakite euskal sinismenan ez dela horrela, dela kontinuo bat, ez dakite azaltzen naizen. Bai, bikoiztasuna modu askota da ulertzia, ez? Hor, bikotea asko eiti da, zen nahi dizut. Arrazionalismoa, irrazionalismoa, eguzkia ilargia, gizona emakumea, eguna gaba, bizitza eriotza, hor milaka bikote eiti da, ez dakit ni justu zerri. Hor, egitxe da, indigenak eta adibidez, onartze zebela alde batetikan errealitate materiala, fizikoa, eta beste errealitate bat ez dana fizikoa, eta ez dana materiala. Orduan hor, bikoiztasun bat badago, materiala ez materiala. Gero guri iritsi zaigu kristautasunetik arimaren kontzeptua eta espirituarena, eta zenbait filosofo gaztertu du adibidez Nietzschek esaten zuen hori bikoiztasun hori sortu zela duela 2005 urte inguru, gutxi gora bera, ez? Beha pentsatzen zuen lehenagotikan ez zegoela bikoiztasun hori, baina okertze bilen, indigenek normalean onartzen dute errealitate bat espirituala dela. Gero guri iritsi zaigu kristautasunaren bitartez eta nolabaiteko alergia puntu bat ematen diu, ze kristautasuna badakigu mendeetan jendea nola dominatuta eduki duen, menperatuta, eta orduan askotan espiritualtasun horri buruz hitz egiteakoan atzeak egiten dugu, ez? Baina indigenek eta hori oso zaharra da, hori espiritualtasunaren kontzeptua horren milaka urte ditu. Eskerrik asko gai hau ekartzagatik, eta nahi iruditzen zait justo hain krisi garai eta kaos garai hauetan inoiz baino, kaos beak badaka alde bat destroit, haustekoa. Eta horrek bai, ate bat irikitzen digu nahi deguna sortzeko, ze kapitalismo jarri zuten basati honek ja kriston uste lusaia daka, bea igual ez nahi degun velozidadean, baina baitare gu nahi degun errealitatea sortzeko inoiz baino momentu egoki jaua ikusten dut krisi gara jauek, eta leheno krisiak igual puntualak zian, baina oan ja mundu osokoak dira, orduan ez gaudain bakarrik, ez dara, eta modan jartzen nahi dira indigenen asunto hauek. Hor, bi irakurketa egiti dago, ez, gehiago. Segun ze begiratzezun, dana belbeltza pintatzi daukezu. Eta segun ze begikin behitzezun, dana rox-roxare bai. Orduan, askotan, botili hola otea, ez, erdi beteta eta erdi utza. Ni neuz naiz oso baikorra, ikustezu Ameriketako estatu batuetan zeinek iribazi ditun hauteskundeak adibidez, nik uste jendi nahiko gustua biziala kapitalismoakin, jaten ematen du, eta zerriak azkan bezala. Nik garbi ikustet, zen ez dut. Ja, baina hola bizitzeko 3 lur behar ditugu. Hori bai, hori hemendikan... Eta horren muga baztakak, hoi ja nabarmena ziok, geota nabarmenago. Bai.
ez den erresa. Edo bai, osea, inoiz baino aukera gehiago, modago jartzen nahi dia indigenak. Bai, baino, bueno, oso komodo gatxauden baita ere, ez da. Ados. Ez nik ikusten dudana da baita ere, beharrezkoa dela, bueno, pixka bat hitz egitea, ezagutu izan genuenaz eta gure aurrekoen bizimoduaz eta ohituretaz, askotan pentsatzen dugu progresoaren izenean, beti aurreaka eta garatzen guzela, baina nire guzti zenbait zentzutan karramarruen mogun atzaka guzela. Adibidez, Marik ematen dizkigun zenbait gaitzespen edo mandatu, elkartasuna bultzatu behar dela, auzolanak, tokiko burujabetasuna, batzarrak, horiek oso potentia dira, ez? Gizarte bat osatzeko, eta gaur egun guztiz baztertuta azkagu, ez? Bereziki elkartasuna. Eta orduen hauek kontun hartzie eta berriz hausnarketa deitie gure jatorriei buruz, niri iruditzezat aukera polit bat izan daitekela gaur bizi dugun kapitalismo basati hau ez buelti emateko, baina bintzat beste era batea ulertzen hasteko gauzak bintzat bai. Eta adibidez, tokikotasunaren ideia ere oso garrantzitsua da, hemen zenbait eskualdetan, zenbait herritan tokiko burujabetasuna ezagutu izan da, eta gaur egun globalizazioaren menpe gaude, danoak globalizazioak ze ondorio eskaz dakartzan, eta horratik esatet, neuri iruditzezat behintzet, zenbait arlotan, gehienetan ez esatetiken, atzerakagoa zela ez. Gero gure kulturak egiten duen irakurketa da, gizakiak, pertsonak, ez daukala naturarik. Esaten da, pertsona daukagu historia, kultura, baina ez natura. Leheno aipatu dudana informazio organikoa eta superorganikoa. Gure kulturatik egiten den irakurketa da, guk ez daukagula naturarik. Eta kulturak etorkizunean ere ez duela naturari beharko. Kultura ze ikerketa egiten ari dira. Bioteknologia, ingenieritza genetikoa, robotika, horti zer dator? Horti dator naturari gabeko kultura bat eta gizarte bat. Baina irakurketa okerra da. Ze naturaren eta kulturaren arteko harremanean, dudarik ez egin, azkeneko hitza naturak edukiko duela. Dudarik ez. Baina gure kulturak ez du hori onartzen. Eta hori ordaindu egingo dugu. Edo guk, edo gure ondorengoak, baina batematek ordaindu egingo du. Hori zalantzarik gabe. Eta tokatzen zaionak antzemango dio. Ez nik berrindartzearen barriro marriren balio eta hori nolabait gogorak hartzea deno dakiguna seguranez, baina da Eliza katolikoak egin digun trampa, egin duen trampa, aitortzen du alde batetik Ama Virginiaren balioa eta beraie badakite ze nolako arrakasta duen nolabait Mariaren edo gurtze hori, eta da ni uste gehien gurtzen den elementua, kultura edo sinismen guztie bezala beti normalean eraikitzen dira aldez aurretikan egon den beste baten gainean. Eta orduan Eliza Katolikoa horretan izen da oso azkarra eta San Juanak, Santo Tomasak eta Kristo guztiak montatu ditu ekinozio solstizioaren gainean, ez? Eta, aitortzen dio teoriaz Ama Virginiare duen balioa eta indarra jakin badakielako, bazekielako ze garrantzia zuen, baina gero baztertu egiten du. Emakumeari eta Ama Virginiari ematen zaion gero nagusitasuna edo lehentasuna Elizaren barruan hutsaren urrengoa da. Hor gizonek agintzen dute eta orduan hor ematen dalako aldaketa bat patriarkatura, baina erlijioaren bitartez, ez? Garai batean egiten zen irakurketaren arabera kristautasunetik gizonezkoek bagenekuen arima, baina emakumezkoek ez. Horregatik, oraindik ez zaie uzten meza ematen adibidez. Oraindik zalantza edukiko dute, arima duten ez, emakumeek ez dakit. Baina hori erdiaroan horrela zen. Eta, klaro, oraindik ondorioak hor daude.
Nik bai, gauzatxo bat esateko hor, ikusten dudan ani da, ez dakit ez, garai honetan bai topatzen ari gerela gizaki bat ez, zeinan teknikaren bitartez edo dena delakoagatikan, leno, printzipioz, eskuz kanpo zituen horiek dominatzen dituen ez. Gaur egun gizakia, teknologiaren bitartez, genea edo bizitzaren sorreraren oinarriak ere bai manipulatu eta hori diseinatzeko gai da, ez? Esaten denez ere, klima eta ere bai kontrolatzeko gai gera, ez? Esan nahi dut, orduan, sikean ere bai ikusi dezaket, modu batean, ja, natura ez dela gauza handi hori berak zu erabiltzen zintuena baizik eta badaudela gaur egun gizakia gure inguruan, non hori guztia beraien esku dagoen. Klima ez dugu kontrolatzen, ez? Zorionez, hori txarrez ez dakit, baina ez dugu kontrolatzen. Oain, ikerketak eta alde hortatik handoaz, dana doa natura artifizial bat sortzera. Ura artifizial bat, odol artifiziala, hazi artifizialak, nahi da naturari gabeko kultura bat sortu. Ikerketa guztiak horrera doaz. Hori garbi da. Klima ez da kontrolatzen eta ematen du hortikan ondorioak bat, ostela ez aldaketa klimatikoa eta ez da gizergatik esan dezun klimaren kontu hori kontrolatzen dela. Odeiak disipatzea eta ja lortu dala, esaten da ez. Eta gero ere bai, kontakizunak ere badaude, esaten dutenak ere are baina hortik haratago dijoazela klima kontrolatzeko gaitasunak, herrixean ezagutzen ez direnak. Baina, bueno, bai, hori kontakitu egiten ongo gaina bezala. Klimaren ez naukan entzundanik. Orduan, basamurtuak eta ureztatzea, ez? Bai. Eta gero dana 2 egunetan egiten die, urte osokoa eta gero uholdeak. Eta orduan nun gelditzean kontrola. Ez dakit. Neurri batean. Ni galdera txiki bat egin nahi nun, eskerrak eman ta gero. Mariri ikas ala nokaz? Ikas... Tokaz ala nokaz. Bai. Neska baldima nokaz egin beharko zaio. Nokaz egin beharko zaio, ez? Bai, batzutan esaten dute noka gero asmatu zela, eta orduan horretik... Horrek ere badauka zentzua, Igual tokaz egin beharko ditzakela, edo... Tokaz, mutil bati bezala, emakumezko bati? Esaten dute, hasieran denak berdinak egiten zirela, eta gero, espainoletik kutsatuta edo europear hizkuntzatik kutsatuta pasa zela emakumezkoari beste trataera bat ematea. Horregatik zen nire galdera. Bai, bueno, hori Barandiaranek jasotakoen arabera ikas hitzein bertzaio mutienera edo neskanera. Printzipioz neskanera nokaz izango litzeke logikoena. Gertatzen dena da, ni ere entzundan nago, zuk aipatu duzun hori, sasoi batean dana ikas hitz egiten zela, orduan, igual, bere momentuan, oindala 2000 urte hori azpimarratu beharrik etzela, egongo, ez? Dana ikas egiten baldin badan, ikas egiteko hori aldarrikapen zentzugabekoa bezala dela. Leikena da, erdiaruen eta kristautasunen nagusitzen hasi zanien, ondikene paganismo edo Mariren inguruko ideak herrixearen artean bizirik egotea, eta nolabait kristautasuneko ideia horri aurre egiteko edo geurea mantentzeko bezala, ze kristianuen ikuspegia da zukaz egitea eta berorikaz ere bai, ezta? Eta igual orduan jarriko zela lege hori esanez, bueno, zuek era honta, baina gu beste honta gurien da, ika eta kitxo. Leikena da, neure interpretazioa da, ez dakit ala izango den, ala ez. Baina bai, badauka zentzua esaten duzunak. Bueno, ni orain etorri naiz Txiapastik eta jende indigena asko dago oraindik, baina dire pobretik pobreenak.
eta ordaintzen nahi dira asko guk naturan egiten dugu basakeriak kontrolatu, esaten dugu kontrolatzen dugula, baina desorekatzen dugu gure alde teoriz eta gero etortzen die beste desorekak komeni zaigunak, ez. Nik ere klima uste dut nolabait kontrolatzeko leku batean bestean desorekatuko dugu gehiago, edo desorekatzen nahi gera gehiago. Eta gero hor daude sumendiak eta lurrikarak eta beste gauza asko momentuz eta eskerrak ez dugula kontrolatzen. Bai, ez jakin. Bi taun, mila esker eta bi taun. Lehena, badago gure bizitza, badakigu bizitza moderno honetan bizi garala, badago gure bizitzan egiterik euskal sinesmen zaharrenentarako pizkatxo bat hurbiltasun batekin bizitzea? Esango dut, badaukagu gure bizitza moderno honetan bizitzerik euskal sinesmen zaharrak aldanik eta gehien islatzen edo bizitzen gure baitan? Ez dakite erreza da nitauna, baina baietz badiritzozue, zelan izango litzateke gogoeta. Hori lehena, beste bat dago. Hori ez bada erreza, beste bat dago. Bigarrena, baleike euskal abertzaletasun barri bat sustraitzea ikuspegi honetan atzera utzita sozialismoa, estatua, ez dakit, betiko abertzaletasunaren eskemak eta baleiteke egitea abertzaletasun barri bat euskal sinismen eta gure antzinako izaera azarretan oinarritua eta ez 20. edo 19. mendeko eskema politiko irautzaile oso polita, baina igual akaso pizkatxo bat zaharkituak? Helena eta biharnanik. Nik erabilidetan diskurtzua izan da batez ere ingurumenaren aldetikan begiratuta, ez? Etorkizunari begira, ze ondorio jasango ituen, bizimodu klase honekin aurra segitzen badeu, eta emateu ez da hola erreza aldatzia, ez? Eta gero esan dezu euskal sinismen zaharrekin lotutako bizimodua, eta hor norberak egin behar duen lana, ez? Pixkat gaia interesatzen bazaizu, eta irakurketa batzuk eta egiten dituzu, eta gero norbait ezagutzen badezu, ez dakit praktikara hori justu, gu ahalegintzen geha geure gauzak egiten, eta gaur hona etorri geha, eta baino bizimodua ez dakit nola zehaztu, ez da, zu egiten duzun galdera hori. Neurri batean, bai, egunean, klaro, lehenu aipatu duguna, hemen indigenak ez geha, ja zibilizatu gaituzte. Garai bateko sinismenak eta hor daude, eta ez da gutxi kontuan hartzea, aztertzea, ulertzea garai hartakoek nola ulertzen zuten bizimodua, ez da gutxi, ze askotan hori ere ez dugu egiten, ez? Orduan, haiek kontuan hartzea eta pixka bat ulertzen saiatzea eta ere ez dago gaizki, eta gero alde neurrian zure bizimodua norberak ikusten du, ez? Eta politikan ia ez nahi zartzen. Bueno, galdetu dezun ezkio erantzuten ahaleginduko honak, nire ustez, bai. Ismo asko zautzeizkia, sozialismo, komunismo, takitismo, baina geure jatorrixetan da geure bizitzeko eratan dare hainbat eredu zaude oso interesgarrixek. Eta horren barruen elkartasune sartzek, gaur egun oso atzeratute, oso galdute daukeuena. Auzolanak adibidez, lan aiteko eredu moduan, oso interesanti dituk. Herri lurrek, herri ondasunek ere komunidadien alde iteiek, danona dituk, eta hori ere oso ikuspuntu garrantzitsudek. Bestie zeok batzarrana, batzarrak, asamblearismoe, modan eondek, etzaia doin zemateaino modan zeoken, eta egiz esan oso aspaldiko gauzidek, herri indigenan kulturatan da, batzarra ezautu izendek,
eta hemen bereziki. Eta gainere arbola sagarradu baten inguruan, borobilean eta berdintasun planoan. Orduan hori oso interesanti jesiten neuri. Eta bukatzeko laugarren kontzeptu edo laugarren hankien inguruen, mai horren inguruen, laugarren hankien inguruen, esan tokiko burujabetasuna ere oso kontzeptu interesanti edekela. Gaur egun danosaki hau globalizazioek zenbateainoko problemak ekartzizkiun, mundu osue hankazgora zebilek, gutxo era danok ikusiko zen ikusuten dokumentala, eta Fraizoron ikusi genuen dokumentala ere eta orduen toki bakoitzien gaitasuna eukitzie erabakitzeko eta bertako ekoizpenak eukitzeko elikadura burujabetasun bat, energia burujabetasun bat, kultura burujabetasun bat tokikoak izatia, bai auzo mailan, herri mailan edo baiara mailan oso interesanti egiteziztek neuri. Baita gero, baita ere hori, zuk esatezuna hasia jartzia ez, askotan zoritxarrez pasotismo handixezak hau, hemen gaur egun, dana mikulo eta mikulo, baino elkartasunekin ahaztuta gatzaudek, eta ordu edek baitere ardurak hartzen joateko eta ez bestien eskuetan utzi, erabakitzeko guneak eta erabakiak hartzeko gaitasunak, eta guk kertena eskutik hartu eta geu hasi gauzak egiten, ez? Txikian besterik ez bada ere. Beste galdera igen, oso aipatzeko. Garrantzitsua izango dare bai, eskoletan erakustea o irakastea, ez dakit nola ematen den gai hau eskoletan, baino hezkuntza mailan pixka zabaltzea. Ondo lehoke, proiektutxo batzu badauzkeu eskuartien tailer batzuk eta bideratzeko, aurrei erakusteko edo horren berri emateko, baina martxan gaude eta oraindik ez dakagu ezer eskuartean. Kaixo, sorionak bioentzat. Eskerrik asko. Eta, ni Euskaldun berria naiz, eta zerbait ulertu dut Maririaren buruz eta gustatu zait gaia. Eta, nik ikusten dut orain denboraldi honetan, krezimiento personali buruz lantzen dela, eta hau da naturari buruz baita ere, zuen ustez? Bai, ez dakit, naturari buruz, naturarekin dakagun harremana esatezu? Hobetzeko gure ez dakit. Bai, akabera batien Mariren inguruan esaten ari garena da, hori bat dano garela Mari ezta, eta Mariren adierazpen nagusia malurra dela. Orduan askotan gertatzen zaiguna da hirietan eta saia dela harreman hori bideratzea, baina baso batea jute emazea eta bihotza zabaltzen mazua, seguru harreman bat iteko modeukiko zula edo gertuatuko zehala behintzat. Eskerrik asko. Ze hori. Beste galdera igen baldimako ez dute, ez dela laizteia bialdu margaitu mendik eta... Ni erdizka gatitu naiz leheno eta... Bota. Orduan, nik bintzatu lertu daukagun modu horretan, ez? Gizakia ikusten dut, badagoela sentsazio orokortu bat, non berez natura bera gure dominazioaren mende egongo balitz bezala sentitzen dugun,
behintzatola ulertzen dan, ez? Manipulagarria, aurre ikusi dezakeguna, orduan bere gain egongo bagina bezala, ez? Orduan, ez dakit galdera den, ia mito bat sortzerik alden, edo ia mitoak ja zentzua galdu ote du guretzako, zen mitoa berez handiagoa zen zerbait zen gu dominatzen gintuen, eta orain ikusten dugu gure terrenoa ja txiki gelditzen zaigula, edo egon daiteke hortikan zerbait, edo ez dakit. Bueno, ikustek etorkizun imposible izango ala gizarte bat naturari gabekua, bakarrikan hirietan eta gu sortutako haziekin, gu sortutako urarekin, dana artifiziala ikuste posible ala. Nik gaur egungo gaztiek etzakiat nola ikuste ben, zera etorkizunetan, ni neu ez dia posible ikusten. Negiledek hiri batin bizi baldi maiz da, ez tekela natura hurbil sentitzen, eta igual emateik eone ez da hola, ikusi ez teke egiten, baina natura hortziok. Naiz eta Nueva Yorken bizidan bateko, Bartzelonan bizidan batek sentitu ez, ikusi ez, natura hortziok eta leheno komentau dianik. Natura eta kulturaren arteko harreman horretan, nik garbi zeugat, azkeneko hitzan natura daukela. Guk ze jarrera daukagun aurrera begira, ondorio batzuk eukiko txiau. Hori nik garbi zeukeat. Nik ez diat ulertzen kultura bat naturari gabe. Ni pentsatzen dira bai ez jenki. Nolaiteko lanketa batzuk egitea posible dela, eta gaur egun dakagun mitologia edo sinismen txarra edo eskasa bideratzea badakagula. Eta lehen esan dugun bezala hori ardurak hartu behar ditugula. Askotan esaten da aldaketak soziala edo komunitarioa izan behar duela, baina aldaketa norberaren barruan hasten da. Norberaren barruan, eta horren inguruan asko dakagu egiteko. Eta esan baita ere, nola baiteko aro berri batean sartuta gaudela, kontzientzia aldaketa baten barruan gaudela, baina hori poliki-poliki datorrela eta zenbateaino aurreatu gara ez geure gainean gaudela. Eta iderantzun diaten, ala ez, edo... Ni pentsatzea guztua ez dela gelditzen gumandako esplikazioekin. Nik ez dakit, erantzungo dizuten edo ez, baina nik bi gauza aipatuko nituzke. Batetikan, zuk esaten zuen horren inguruan, gauza bat bakarrikan. Nik ikusten dudana da, bai, nahi dute halako gizarte bat sortu inungo loturei gabia naturarekiko. Baina, bai, hazi artifizialak, ez dakit, bueno, dena artifiziala. Baina bi gauza aipatuko nituzke. Geoz eta gaitz gehiago dao, geroz eta gaixorikan dago jendia, bai fizikoki, eta batez ere emozionalki. Nik behintzat naturalekiko harremanik gabeko bizitza bat ez dut ulertzen. Eta bestela ikusi besteik ez dago, geroz eta gaitz psikologiko gehiago daudela ere bai. Eta horren inguruan esango nuke, duda jartzen dunak ematia du bueltatxo bat menditikan, eta sentitzia gero zein ondo sentitzen zean, ez benetan, osea, hoi batetik eta gero bestetikan adarroiei behira eta etorkizunean zer zuk aipatzen zenunan, niretzako, eta zuri erantzunez bai, niretzako ezinbestekoa, nahi baditu marin hildoiek bermatu, eta hola bizi nahi badugu norbanakoan ardura da hor. Ez badugu aldaketa norbanakotik iten, ez dugu ezer aldatuko. Zeon behar dugu, zai, goikoei, beti bezala. Ikusten dugu nola funtzionatzen duten haiek, ez? Nik uste dut, ni aldatzen manaz, nire ingurukoare agian aldatuko da, eta horren ondokoare bai, eta hola agian aldatuko dugu gizarte hau. Baina, karo, auzolanak, elkartasunak, berdintasunak, horrek lan asko ematen du. Lan pertsonal asko ematen du.
ardura asko eskatzen du, ez? Hoi batetik ardura, eta bestetikan nik argi dakat. Naturarekiko konexioik edo loturoi gabe jaideu. Jaideu, baina ez bakarrik amalurra zizketan, baizi pertsona bezala. Geroz eta neurotikoagoak eta gaixoagoak bihurtuko gea. Eta eskerrik asko, oso politia, gaia mundiala. Zera esan nahi nizun, egin duzu lehen, gu ginen pixka bat beldurtiak naturaren onduan, ez? Natura zen handiak gu txikiak, orain gu handiak bera txikia bezala. Nik uste dut ez dela zergatikan izan behar horrelako maila batzuk baizik, eta berarekin batera. Hori izango zen benetako aldaketa, berarekin batera. Ez naturari beldurrez, natura ezagutzea, bale, baina ulertzeko ez zanpatzeko. Berarekin batera. Ulertzea zientzian bitartez ulertzea natura, bale, baina berarekin batera bizitzeko, ez bera gainditzeko. Orain pixka bat gaude mentalidade horretan, gizakia sentitzen da naturan gainetikan. Ez. Lehen igual naturan azpian sentitzen zela eta orain dago errebantxa puntu bat. Baina lehen indigenak inoiz ez dira sentitu. Inuitak adibidez, pentsa, ze ingurumen gogorrean bizi izan diren Artikoan, ez zuaitzik, ez izotza artean, gare batean etxiak ere izotzakin igluak eta egiten zituzten. Baina naturarekin bat egin da bizi ziren. Amazonasen, oianian, biziko zian, bizi zian bezala. Baina natura ikusten zuten handia, bai, baina beldurtuta ez zian bizi, beraien kultura zuten, beraien kantuak, dantzak, zen nahi dizut, hartu eman batean bizi zian. Zituan bildurrez bizi, handia, klaro baietz, handia ala natura, gabaz zerura begiratzea besteik ez da, odeirik ez dagoenean eta izar guzti horiek ikusi, handia baino handiagua, hori bai, baina ez, bildurgarria eta, bueno, egun batzutan, igual, trumoia jotzen duenean, oare hau, baina indigenak oso bat eginda bizi izan dituk. Bai. Naturarekin eta oso konpenetratuta eta oso harreman zean, gero mendeetan bizitza aldatzen joan da eta gaur egun gauden tokiraino, ez? Gero bai ere esan, bizke kontrapuntue jartzeko edo, gaur egun euskal mitologia, antzinako mitologiak eta indigenismoak eta bueno, nahi ditu berreskuratzie eta nik uste egin berreko bidie dela, baino dana ez da arroxa kolorekoa ez da ere. Alderdi ilunak ere hortxe daude, eta bueno, lehen sasogatik kristautasunean barruen, baina egin dela gutxi arte. Hori barneatu dezaukeben, ez? Jendie baserrizetatik iriz eta jun arte, hori oso barruen zaukeben mundu hori dana. Nola diteo, kristautasunean barruen, baina nahaztuteko zea horren barruen, esan Irukurutz eta Azkoiti eta Bergara arteko mendi lerroa da, eta erromeixek eta itezien, eta neska gazteanak eta egapen zutela kutxun bat, begizkorik ez botatzeko. Magia ilunare hortxe zauen, eta orduan, bai, berreskura berde, eta dana oso ondo dago, baino, ez deu pertsa berreztare dana arroxa koloreku eta polit esan igen, ez? Alderdi ilunak ere hortxe daudela alegixe. Eta, klaro, da zibilizazio honek gauza honazko karritu, leheno jendea 50 urtekin hiltzen zan, dauain 80 piko urtekin hiltzen gea, eta medizinak, eta, klaro, kultura honek dana txarra ez dauke, gauza honazko mandizkigu, baina kontua da etorkizunean zer, Nahi gustatu zait asko subjektu hitza erabili dezute, eta hortagoaz, nik ikusten, garai berria ez dator, erabat ados nion, guk sortuko deu, orduan subjektu aktibo izan, eta natura beare baita ekofeminismoak hortaz hitz egiten du, norbea alduntzeaz, eta amalurra ere bai subjektu bezala alduntzea. Eta nola, eredu izan da, norbanakoan
barrutik hasita. Eta adurrari erantzuna, hoi fisika kuantikoa da, eta ni zuri esaten baizu rollo bada, zuk esatezuna, ximeldu itezea, eta esaten baizu zederra, loratu ingo, mila esker indezuten angatik, ez dakize. Osea, hoi, egunerokoan praktikan eta ja, haidia baitare, nik geotaldeo ikusten jo, ni leno oso bakarri sentitzen itzan, eta hain mundu mailan kriston apoioa sentitzeet. Enaiz bate bakarri sentitzen. Eta Schumann frekuentzia aldatu da, eta ez dakize, eta demo guztin aldeko indar gehiago sumatzet jut. Zorionak. Bai, ba? Aber kontaminatzi zuten positiboki. Hau, erreza, hola gauza sentitzen. Hitzat ez duk erreza, baina nien okadosikin. Bueno, esan baita ere, askotan topo egin hauela, bai temazkaletan eta bai holako, orduan geure artien. Bueno, eskerrik asko, bioi, eta nik lehenu egin dezuen galdera, hirian ze aportazio egin dezakegun naturarikiko, nik uste asko egin dezakegula, ze kontsumitzen dugun bakoitzean edo zer gauz, bai janari, edari edo materiala, naturatik dator, rekurtso material bezala, eta kontzientzia jartzea ze kontsumitzen deun, usteet oso garrantzitsua dela, ze azkenean gu sortzen dugu demanda, eta ez alrebez, bai aldegu utzi irabazten publizitateari eta segi sistemak esaten duguna ze kontsumitu behar deun, baina azkenean guk erabakitzen dugu, eta hori da egunerokotasunean egiten dugun boto bat. Zerbait kontsumitzen dugunean, diru hori energia da, eta guk erabakitzen dugu zeni ematen diogun energia hori. Orduan nik usteet hor denok aldegula asko egin. Bai, inengo zalantza gabe. Lehen aipatu diau baita ere, ardura hartu beharra dagoela, ezta? Eta pentsatzen edo hortik bideratu nahiko zenuela baieztapena. Eta alaxe da. Badauzkagu, baliabideak esan daigun, baina askotan ez geha konturatzen, zenbateainoko indarra izan dezaketen, ezta? Ados. Buka bingo dugu edo, Kaixo. Nerik eskatzen hau, zer egin beharko genuke Euskal Indigenen erritualak berreskuratzeko. Zeren murgilduta gaude kristautasunaren erritualetan. Gabonak, ez dakit San Juan zua, eta beti hor gaude, eta nola egin hori garbitzeko. Gutxinez. Ez da indarrik, nik ez dut indarrik ikusten gauze hoxi bueltak ematen azteko. Indarra guk hemen gaudeno gutxinez badugu, eta gogua. Ala ez? Bai. Bueno, batzu bagabitz, olako ekitaldi xume batzuk egiten, eta temazkaletara gertuatzen, eta pixkete energien mundura gertuatzen. Egunak aldatzen, 24an ospatu beharrian, 21an ospatu behar baldin badugu, 21an ospatu dezagun. Santo Tomas ospatzen da, 21an, baina, klaro, Santo Tomas. Eta erabat desitxuratuta. Bai. Hori gutxinez hori poliki ez, saldugu indarra jarri behar, indarra hundia. Nik horren inguruen nahiko nuke hausnarketa bat egitea bai ere, hemen bizigea aurreneko munduan, mundu desarrollatuan eta pentsatzen dugu bagarela zerbait, benetan ez garenean, nire ustez behintzat. Eta zerikasia bai badakagula komunitate indigenetatikan, behoxen egunerokotasunean zoriontzu dianak, gauza gutxirekin, naturarekin harremanetan eta beste erabatea bizilez, ez? Orduan neuri iruditzezat aurreneko ase handik ikasteko idea hori garatu beharko nukeela eta landu,
eta horrek balio leikela geuria berreskuratzeko baita ere, ez? Ze asko galduta dakagu, eta badaude ekimen xume batzuk, pixka gertuatzen juteko, edo marina gertuatzeko, eta baina, bueno, da oso anekdotikoa esan daigu momentu honetan. Baina badago interes bat, gero eta gehiago. Bai, sinistu behar dugu, guk sinistu behar dugu hortan, gure indarra eta postasun hori bestei pasatzeko. Bai, erantzuneran. Bai, esaten nun bezala, norbeangan sujeto aktibo izanez eta eredu izanez. Orduan gu ilargi beltzero emakumea juntatzen gehaz zirkuluan, eta hor nahi aina herritu izango txuzu. Gonbidatua zaudete. Bai. Beno, ez da ateratzen ari eta atzo bertan Oiartzunen Atxolorra ospatu zen, Euskal Bertako ohitura bat. Orduan, behar bada baten batek ez du ezagutzen, nik atzo, indela egun gutxi ezagutu nun. Eta berez da, jaio berriak, azkenengo urtean jaio dian aurrak, komunitatean jaso eta denon artean, gaur egun simbolikoa da, baina simbolikoa izan arren ere, bada, Euskal Bertako sinismen bat, berreskuratzen ari dena, lehenengo pauso bat etzela nik, hori konpartitu nahi nun, ze niretzako oso berria da eta itxaropena ere ematen dit naiz eta simbolikoa izan, ez? Bizitza berdin jarraitzen du eta bai egiten da festa hori. Ze izen esan da ez du dauko dela? Atxolorra. Oiartzunen. Atxolak emakumezkoa dira, ez da? Atxolorra. Bai, pixkat moldatu da gaur egungo egoerari, leheno baserritan egiten zen eta horrela, baina adibidez, bere amak gaztetan ezagutuzun. Orduan, nik bai ikusten dudala, hori niretzako ere erresagoa dela behar bada konektatzea temaskal batekin edo bizirik dauden eta gaur egun bizirik dauden bertakoen ohiturekin, baina bai ikusten dudala behar bada energia gehiago jartzen ari garela, beste tokiko bertako ohitura gure ganatzen, gureak berreskuratzen baino. Hori da puntu kritiko bat bai ikusten dudala. Eta ni neu ere. Atxolorrea jun behar izan du nunik txalaparta jotzea, ze ongi etorri ematen zitzaien aurroiei txalapartan bidez, ez? Eta atentzioa dituzian, zuk esaten zenun bezala simbolikoa, ze, instituzio batek, udaletxe batek egiten duen gauza bada, baina horren barruan oso gauza politia intzuten. Eta atentzioa dituzian egin xuxen ere, aurroieri zuzendu zenean zinegotzila esan zilela. Ez dakit osondo zer esan nola bizi behar dezuten. Baina bururatu zaigu Mariren arauak esatia. Eta hemen aipatu dituzuten arau horiek aipatu zituzten gezurrik ez esan eta kontu horiek. Eta zer gantzen duten? Zer jan? Ez dakit, jateko garaian igarbiketan naut alde inun. Ez, atxolorra nahi, ez badakizute, badirudi garai batian elkartzen ziala emakumiak, batez ere lehenengo aldiz amak zianen inguruan, bai aurrik ez zutenak laguntzeko, edo bai aurrak zakatenak pixka bat beraien esperientzia pasatzeko. Nola gaiteko herri bautismo bat zen, ez? Bai. Komunidadera gu erainozun ikusi genuen. Hoi da, hoixe da. Eta, umeak aurkezten ziren, herriko umeak izan zituztenak, amak behaien artean harremantzen ziren. Hoi da, transmisio bat iten zen informazioan ere bai emakume artean. Emakume zirkulo txiki bat bezala, zen nik uste. Zaurginak. Hoi da. Eta emakume zirkuluak badaude, geroz eta gehiago, adibidez. Bukatzek, gure realitatearen sortzailea gea.
Orduan, guai, Nola, esan zu? gure realitatearen sortzailea gala. Bai, guzti hortzen dugu realitatea, hori batez zalantzarik gabe, Eta zu esan dezuna, subjektu aktiboak eta... Ereduak. Bai, bost gutxin ezan debe bukatu egin behar degula, bost gutxin eta ja 10 gutxi hodia. Bueno, eskerrik asko, danoi etortzatiken, eta